Arratsalde on danori. Ongitorri Itzukirretira, amen. 107 da internetet dibe, modernu garata. Aur datorriak izaziain, beran gomidatugaz, bakizuie, pertsonak interesaten doskulakon. Bermiokuek zerritzen dauien, zertan dabiltze zen. Ongitorri danori, Iñaki egaz berbetan, amen, Itzukirratian. Xavier edo Xabi? Nire etxekuntzako Xavier, zezat izan dago zure izena, Xavier da. Bai, lagunentzako kalien Xabi. Xabi. Bueno, Xabi esango zut, espatxun importaten. Ondo, ez da problemarik. Bermiotarra ez da? Tope-topekue ganera. Tope-topera. Eta non guzara? Ni nahi karmastonekue, amuma Angelitan partetik, eta bikotxenekue, atxitxe Julianen partetik, eta arrotasun handiz egaz ganera. Eta zer da zuretzako, Xabi, bermiotarra esatie? Zelan esan berbakaz. Bermiotarra izati da arrotasun kontu beta. Nik biharrien askotan esaten dut noizipeinen. Neure herrize bermio. Ez dut esaten egunero, bai, noizipeinen esaten dut. Bai, askotan. Eta gustatzen da. Arrotasune da bermiotarra izatea. Eta bermio zer da zeuretzako? Bermio... Neure oinarrize, neure arraigue, neure identidadien oinarri hori, ez da? Hortik, bermiotartasun horretatik gauze asko sortuten diez, eta nire identidadien parte bada bermio, claro, bai. Bermiotik kanpo askotan esaten duzku, eske vosotros los bermeanos, zuek espeziala zari, da ganera zu zabitze zen munduen eta lanitze zuntok izen, zeusko datzu solakuk, ez da? Bai. Bermiotarrak berezizek ari zela ni beti entzun dut, da bermiotik kanpo, eta neure biharre eremu horretan bai, zentzu honien, eta bagara, zentzu askotan, Neupe hori pentsatzen dut. Bai. Barrure sintoniz eguitzi. Aztera guez, hemen azten du, beste saio bat, eta aurrera eruteko alde teknikuen, esan duen moduen guitsi daku, produzinuen geure iratxe barnetxea, eta programie aurrera eruten, Iñaki Sasiain Teietxea. Gaurkuen beste bermiotar bat, hobeto ezetuku. Horretarako, beragaz, Xavier Casado Bilbao egaz, berbetan gatoz ona. Xavier egaz berbetan. Askontzako ezagune esango da, Euskal Telebistako egualdize emoten dauen personatariko bat, Xavier Casado Bilbao, ondo etorri geurera, itzuki irratiko mikrofonetara, eta bermiotarrak protagoniste garan, tarte honetara. Eskerrik asko zegoeri benetan. Zeran zauz? Esan bidot, nik azetari zenai berez, eta ni hau txuten neu elkarrezketak eitzera, ena borren beste ditxuten neuri eitzera. Orduen apurbe tenso, apurbe urduri nator, bai, gustora. Bueno, ez egon urduri etxekule zongo gara amen da. Ingu zeuta zaulan apurtxue berbaldela, mile beratzen ondalarogeita sortxiko urri zen. Eta bedatzikoen. Bai, jaizo zinen Bermion, kasitaritzako gradue gizarte eta komunikazio zientzizek Euskal Herriko Unibertsitatean egin zendun. Gero multimedia komunikazio masterra badako zu, ez da? Community manager esaten dana, Euskal Herriko Unibertsitatik eta EITBB egin zedako zu. Gero, zeure esperientzi profesional aldetik, web erredatorie, informatiboetako erredatorie, erreportarize, eta gaur egunien telebizinoko aurkezlie zara, egualdizen informazioe, urretuten dozu, Euskal Telebistako kanalbizetatik, ez da? Alan da, bai. Zozeraztu dazku? Bueno, beti edik geratzen dizor, adibidez ikasitzen hau bai zuzenbide,
derecho, bai, 3. urtin itxin nauen hor krisi bat sartu jazten, da hor sartu nahi zen kasetaritzan. Bai, krisi bat eukin nauen, eta gero kasetaritza hasi nauen barriro, eta une honetan biharrien nau, eta aldibarien magisteritza ikasten bebai. Magisteritza ikasten? Bai, da akabateko bebai. Bai, akabateko bebai. Bitu. Ia. Bale, Elujarren bebai, insulan. Intzot bihar, ETB-en eremu horretan edo uniberso horretan, bai, kasu honetan Elujarren bebai, Teknopolis programia itzen. Horreloko bidarrez izan zen kasetaritza zientifikue eta teknologikue inauenian, eta esperientzi zoragarriz izan zen. Bai. Eta astuitzen daz bebaiz, eta kohortik sare sozialatan be, modelo modun be agertu zara inoiz, ez da? Dendaren bat entzako ero. Bueno, modelo edo. Bueno, azkenien lagun pilo bat entzotaz, eta badakote lagun bet Bielorrusi eda bera, bai Bilbon bizi da, eta denda bat zabaldu eban Bilbon urte batzuk, eta zausten lagunduko ez da zu holan promozionatzen, eta esaten, bueno, gure basun bai, eta halan argazki batzuk atara dugu zen, eta holan ingendun promozioe, bai. Horte batzuk pasadiez, Bai. Ordutik eta ona. Bai. Zer nahi zaten, ondo topaten basun, zeuri buruz, zeu konta irurlautzu gauzen, hor da, Xabier Casado? Holan, definiteko, ez da perreza, nik esango lekidot, ni persona kuriosuen nahiela. Askotan izaten da, bai, nire bokazinokue eta... Nik ez dudekin bokazino bat inoiz. Nik okin jutaz 1000 bokazino. Ni beti izate dut, pagako balekidozti ikasti gaitxik, nik ikasten segiko lekidot. No minokingo balekidot higin amaieran, nik ikasingo lekidot. Gustako lekidot izan dana. Maizue, kasetarize, bai astronauti ez eitxik ez, dana, kuriosue, dorre gaitzen ikuste kasetaritza be, ondo datoztela, ze horbe, danetaiko itzen du. Eta kasetarize esateko gauzien ondik etorri datzu. Bueno, ni padakitz, ez da kolen konturetu barik esan zu, sartu norduko baiea, zeu kontan lau. Bueno, a ber, kasetaritza... Ero mundu hau, ez da? Komunikazio munduen. Bai. Zuzenbide ikasten egon nahitzen nien, bapatien izara bez batzan egon nahitzen urte askotan, eta hortik telebizioko programa bitara zuen ginen, bat hojapide, eta askoak igual akordeko saria, Eta hor apurbet, gu kantaten eta zuen ginen, baina aukeri eukin hauen apurbet telebizioko barruko entramau hori ikusteko, eta, ostras, izan zen la leche hori, asko guztai azten. Eta esan, nik honetara komunikazioara dedikako lekin nahi. Eta, bestaitz, uste, momento inflexio puntu bat izan zala hori, disfrute gendun pilo bat, bihar pilo bat ingendun hor, eta hortik apurbeia zen, komunikazioarantza nuen, kasetaritzan mundua aztertuten, ze uste eta aukerak emongoz dezela, kuriosidade hori eta esparru asko azkenien abarkateko, ez da? Bai. Da gero, bueno, txikitzen be ikastolatik onzinen hemen, ez da? Grabaten, sozer ikastolarako, ero... Bai, niretzako arrotasun handiz da, itxuki irratiara bueltatuti da mendik zorizonak talde guztizeri, barriro martxan ipintze olako edabide lokal bat ez da, konba persa. Txikitzen hemen estudizo honetan egon da nau ikastolako gabonatako promozio bat grabaten ikastolako abez batzagaz ganera akordatu nahi, bihotz fraudoagaz eta abeslarizekaz, ikasliekaz, eta esperientzi politxe izan zen, hori izan zen eure leheningoko momentue irrati baten, eta hemen izan zen itxuk irratia. Eta gero, igarritzen datzu, ez da? Zeberana guztaitzen datzule, disfrute egiten duzule, ez da? Bai. Dude barik ganera. Danetaikoen jo, TTB-en barruen, bai danetari programatan, informatibutan, orain egualdizen, eta danatan disfrute, danatan ikasi dut pilo bat, esperientziko gorrape bai, bai, da momentu honetan, momentu honien nao, gustora nao, biharrera gogoz nuen. Bai. Egun gogorratauz, leko guztizetan moduen, bai disfrutitza dut, eta hori hona da. Esango lekidu, zeure pasinu dala orduen? Bai, komunikazioa, bitu, inozen hauen imagineko zen inaki egualdiko aurkezle izango nintzenik. Inondik eta inora bez. Nik azetan modun, ikusten dagoen eure burue informatibutan, teleberri zen, horre reportajik eta zuzenekuk eta danetaiko eitzen, eta bapatin aukeri sortu zen egualdirez hartziko,
Hasikeratan gogorra da, ze teknikuek eta ikasi bizuz, eta ondo kontrola bizuz, hori ondo komuniketeko, da hori espliketeko, eta, orain gozada bata. Claro, ez da erreportari zelez, ez da, kalin zauzitzen erreportaje bat, eta txartu urteten txu, da ostabe azten nahi. Ez, hau beste mundu beta, azkenin, pisu handi beta eruzu aurrera, da programa bat aurrera erutie, interesantize dakona, Euskal Herri zen, egualdize, dan hori gustatzen asku, eta horren pisu eruti ez daba perresa, eta azten zeranin barrotik ezetuten zelaku edan, eta zelan komunike hori, gero gozada bata. Eta pentsatzen momentu horretara heldu nahiela orain, barrotik ulertuten zelan funtzionaten dauen egualdizek, sistema guztize, modelu eta bar, eta orain disfruteten hau, bai. Beste medizo motatan be egin dozu ezer inoiz, adibidez, prentza, irratize, sare sozialatan inzuzo zer? Bai, egiz da beti honaiela neure bide laboralien ETB-ko unibertsun inguruen. Adibidez, nik masterrain nauen komunikazio multimedia eta community manager moduen egon haitzen goazen telesaizen esate baterako, umien eta gaztetxuen serize horretan, eta hori behin jot, eta disfrute dut. Igual ez da nire pasin handizena, bai hor ikasi dut. Eta inzun guztizetatik, zeinegaz geratuten zara? Non zauz erosu hau, komodu hau? Nauen lekuen. Zauzen lekuen. Nauen lekuen. Bai. Dude barik, Dude barik. Igual hemendik urte batzuta esaten dut, bitu arakantzana, horren beste borraskagaz, eta gure dut beste zozer proba, bai, momentu honetan, neure buru ondo ikusten dut, da gustora ikusten nahi. Orain zauzen etapa honetan, egualdizen informazio emotie erzada, pantaile baten? Ez da erreza. Asekeri oso gogorra izan zen, gu programak itzen duz, ordu laurdenekuek, 20 minutukuk, asikeran 6 minutukuk itzen duzen, da justo, eta bai, gero zetan dizaue, barrotik ez duten zuzelaku edan asunto guztize, sistema guztize, eta eitzen zu. Eta gero zeta luzia ganera. Eta gaur egunen ganera dauzen egualdizekaz da alertakaz gauz, ize egunero ez da? Bai, alerta horize, gorrize, olatuek, edurrek, eta... Bai. A ber, negue be bada, dau esan inbide, neguen, olako egoeri be nazi jau esaten da, bai egize da, azken aldizon, nahiko aktibo izaten dala, hori ez egon kortasun esaten zaguna, borraska bat abaztetin bestin atzetik, eta hori kontati ez da baperresa, ez da baperresa, nahiko modelu epe askotan ez dizauten ados euren artien, orduen, holako erdibideko sosor kontabizu askotan, bai politxe da. Eta gero, saiatu itzen zari, bai, jentiri guri, burtsuete urretuten, ez da? Hori informazio gauze tekniko hauek, ulertuteko beto gauzek, ez da? Bai, guk askanin inguruen zientifikutakuz, gu meteorologutakuz, eta horrek itzen da bia, euren alde zientifikuek. Claro, gure biharra da hori lurrera kartien. Eta esati, nire aitzek, nire isekok, nire arribeka ulertu inbida bia. Orduen, hauri da geure biharra, azkenin, komunikazioen lan itzen dunok, da zupe bakizu, azkenin da lurrera ekarri dauzelan kontabidonik. Eta, alik eta hobien itzen zu, eta, espero jentiri gustatio bintzat. Bilbon itzen zu lan, EITB-en, zure biharra zelan da eguneroko prozesue? Bai, bitu. Ni nau asteburuko txandan, ordunek itzen bihar eguenatik, domekatara, ize astero. Eta goizien helduten gara bertara, eta lehenko gauzi da, ordenadora biztute, jenti egia ze bideo ze argazki bidalduten dauzen, ze jente asko botaten dau, da bermioti bai, bermion fenomeno bataku unai urresti, bideoek argazkizek eta botaten dauzena, da ni karrotasun handize hasi pintzen dut, askotan esatzen, beste barriro be bermio, da bai, barriro be bermio. Ez horretako gauzta. Claro, beti ezin zu ipini, askotan bai. Da opitu, unaiek askotan ipitze duzku bai, bermio geure paradisue, edo aritzatzu geure paradisue, danik tal cual esate dut, Ai, bitu aritzatzu geure paradisue, ze ederto, ze politxoi, olatuek, eta bai, itzen du hori. Laue, bideok eta argazkizek ikusi,
Gero ja euskalmeteko modeluek, euskalmeteko informik eta irakurri, eguneko ea berzelan datorren. Gero beste modelo batzupe bai, asko dauzela. Horrek ikusi, eskaletie monta, eta reun minotxu bet harin, 5 minutue. Eskaleti zer da, gidoi batelez. Gidoi bet, bai. Jentik ulertuteko. Bai, da puntuek, esaten, basiko gara, honegaz bideogaz. Eta gero kontaku satelitien zer ikusten dan. Eta gero ikusiku, ia prebizinue, asteleneko zein zen. Bueno, puntuz puntu. Hori antolatuten du, bilerei egin reunioe ato aletxe, eta plato barrora, eta venga. Zer dago, gentasko pentsako dago, honek paraten dan aurrien, egualdize kontaten dozku zeringo dagoen, uren temperaturi eta besti eta zestie, eta listo bai, horrek lanadako? Bai. Bihar handize dako, eta gauzek ondo aztertu bidiez. Azkanin zu egualdize kontaten zauzen, ardure bat badako zu, eurize padatu zen, esaten bazun oso txarra dator, horrek gauza asko baldintzatu egiten dauz. Jentie kalera surtetia adibidez, da ostalarizek asarratute datzuz, edo esaten zunak badako beran ondorizu da. Igual askotan eskara konstiente bez, bai ardure handize dako zu, orduan hori ondo ikasi bide, ondo aztertu bide, eta esaten zune, zentzunez esan bide, klaro. Eta ekipu zelan da ekipoko jentie? Marabilosue, bai. Zorizonez, eta hau eskertuten dauz, talde neko txikitsue gara. ETB enpresa handize da, kasetari asko dauz, tekniko asko dauz, bai egualdiko zatitxue, jente gitxi gara, 5-6 gara. Hortatik 3-4 meteorologo, aurkezliek, Andoni Aizpuru, Junan Soleaga, Arnaitz Fernandez, bera meteorologo beba da, eta neu, talde txikize gara, geure hartin ederto konponduten gara, eta dana erresa gurteten dago. Azkenik beti zate dute, azkenin bihar inguru baten giro ona dauenien eta sanue dauenien gauzek asko erresa gurteten dago. Bai. Prebizinuegaz jentiek kalien zer, buru atrapaten zu? Hau da, komentario da ascensor, ez da ja, igual ditzen dago. Claro. Bai, azkenin zuretzako deskonexinue lanekue ez da izango erresa. Bai. Pasadazte, basteipa, errekadutan juen eta ze gualdingo dago gazte burureko. Bakiz esan, ez dakit, zen hau neuroporratan edo libre dakot, eta ez dut behitu egin, eta listo. Bai, bueno, onien. Bai, azkanin etxeko konbertsazio baten, ero lagunekaz, ez da txoko batera. Ez da inora, da igual dizen rollo datorrenien, sabik. Bai, da informazio premium, bai. Oporratan nuen ez da inora, eta behitu Kanariesetan ze gualdingo dauen. Basteipa, ez dago tidari, egiz esan. Esango zat, lankidiek ikusten badauen edo ia ze gualdi datorren. Jetik aprobetxaten dago, bai, onerako. Hortik alda egon, igual, negozizo... Notakiba. Telebizioen izegunero urteten dauen persona bat zara, ez daitu hitzen zuie kalien, ez da? Bai. Jentiz esaten zu. Nire ondin txokaitzen doz, Bermion pasaten da batez be, esan bide gaur egun telebizio ez dala, 80. hamarkadan izan zana ez olakorik, Bai, Bermion, klaro, askok ez dute zaitxoie orduen. Pasaten da jentik geratzen daz begire askotan, da dudiz hartzen daz. Ez duten, orduan, anteladu da nik kasu itxedot. Da geratzen di batzutan holan da, bai, balan kasu eta. Bai, ez da, gaur egun telebizio ez da sasoi baten esan. Zena, 80. hamarkadan, Ana Urrutia esetuko zui asko eta asko, edo Ana Tormentas, Bermionaz, esaten da, bakizotarra. Oso famosie izan zen, telebizio bakarrik egote esan daigun modunen baten. Gaur egun telebizioen konsumue beste bata, eta obi hau ez txarra, beste bata, desberdine. Orduen, fama hori nik uste relatibo hau edala. Bai, jentik ez dute zaitxu, baina ez da lengulez, Eta erreza da hori, eguneroko bizi zen, kaletik ezagune... Azikeratan kostatzen zazten. Eskanin lehen oitxute otezen nahien, basteitxe errekadu gehitzen dutxi hartun barik, da txandalagaz bajatu momentu aten, da horrein, azikeratan dudien zazten zelan, horrein bardin jozte egizan. Horrein errezitzen azten. Anetaren bat? Bai, bitu hantzek etorri jaz bat. Lehen izan dutela, askotan esaten dute Bermion eure herrize, egualdizen esaten dute batzutan, Sasoi baten antza esan bariko nahitzen.
da Andra batek esan, hau nardo. Ari, zein ba? Zein txuie, prohibidu intxuie Bermio neure herriz dala esatia. Ani, zer? Lehen esatezan zuen programan bale, biharra gaitzi zauz berbetan, bale. Bai, prohibidu, no prohibidukos orain ez usaten da petzatu dut horren atxin zozer dauela, Claro, Bermion kontra dau zozer da, benetan ez dauela, Extrañita. Telebizioen beste registro, lehen, inzu berba lehen horretaz, ez da? Beste registro total desberdinetan be, agertu zinen, ez da? Ia guitzi, aurrera. Depends for me 'cause I don't need it anymore. It's getting dark to sing. Feels like I'm knocking on heaven's door. Or knock, knocking on heaven's door. Gogoratzen zara, ez da? Ze gazte, nahi akordako, ba. Sasoi horretan, okingo nauzen 18 edo 19 urte, pasadiz urtiek, Amaia Luzarragaz batera, bi programatan hartu gendun parte kantaten, esan duten moduen lehen O Happy Day. Hau Happy Day-ku ez da? Hau bigirako da, hau bigarren programan. Vale. Así que eran O Happy Day-ra esun ginen Isaura Bezbatzagaz. Bai. Eta gero, Amaia Luzarraga baita bebai Isaura Bezbatzako abeslarize, alkarregazin gendun bigira programie, eta rekuerdo oso politxeakot. Zesantzuten moduen aurri izan zen, apurbet neure punto inflexion esaten dena. Apurbet telebizinoko barrokue eta showman puntu hori ordurarte esetuen dauena, eta momentu hor zabaldu zen ezten mundu bat, esaten, ostras, komunikazioan edeiko kolekin nahi, telebizio barruko intringuli guzti hori asko gustaten ez, da erakarten hau, eta hortik hasi. Ganera programa horrek Bermion behokin zauen, Bai. Ni akordaitzen nahi, etxien, zapato guztietan bere ikusten. Bai. Aurdun izan nahi, ni famosu eta geu koro moduen. Aurduen, Bermio bolkasan, O Happy Day programigaz, esan zen, esagerie. Akordaten nahi ganera finalera arte heldu ginen, eta Nestor Bastarretxean zuzenien emon zan finala, gentes beteta, kanpora artien, kalien jentik eta ezetute zaitzun, eta guretzak, biharran dizen gendun, gendun, eta nik uste maitza ikusi zala, bai disfrute gendun, bai, Nok ere bazi zauen hor, programi, Espanaien erretuten, errenteriek... Bai, ez da? Bai, esain merezidu. Hor asunto honzan, Bermio eta Donostin artien, eta nik, hor zozer pasazan. Bai, esperientzi politxe ez da? Bai. Dude barik. 3 hilabete izan ziren, Donostir arte zunde autobusetan, zuen graba, hainbeste ordu bueltan, gogorra izan zen, superdisziplinago izan ginen, ensaieten gendun, bai, esagerie bihotzegaz batera, eta, bueno, bai, disfrute gendun, pilo bat. Sakonin jakitzen gendun, lan onaitzen ongarizela. Bai. Eta hori, bakizunien bihar onaitzen zauzela, disfrutitzen zu, eta ez da guzterik. Eta hori izan zen. Da, ilusinuaz itzen zu, Ilusinuaz da nagaz, bai. Bai. Da, gero Izaro Abesbatzagaz urte askotan gideu segidu itzen zu, gero iba denporarik ez dau. Karo, hori da, asuntu. Azkanin abesbatz baten edo koro baten zauzenien disiplini bizu, kompromiso bat bizu, hau da, ensegitara esun bizara, da ja biharrin hasi nahi txenien, karo, mundu guztizelez hasi nahi baja kubridu, ez da izer, orduen, txandakan bizeten, orduen, datoren hastinen saioe guenan, alzu, orduen, ez da modu eolan. Jatua zeinu zapatuen biharritzen dut. Klar, efectivamente. Eta Izaro Abesbatzan urte asko jota, ez da, lelau ikastolako koruen bihotzegaz bebai urte asko, eta bai, nire asko guzti izan, kantatie txikitxeri nibetziz dute Abesbatzak niri salbain nagoela. Txikitxerik beste betiko ikastolako patizuen futbolin ibili beharrin, gu kantaten oten ginen. Nire futbola ez da inoz interesa, bai kantati bai. Orduen hortik,
hortik izara beso batzara pasan aitzen, urte pilo bat egin gero, eta momento algido izan zen, ojapidei programi esate baterako. Zorrin ginen bat, oso disiplinatu esadoten moduen, eta bihar hona ingen. Bueno, da igartin datzu, ez da? Telebizioen urteten zunean, hori aitzetu zune lehen, ez da? Neure herrize, askotan esaten zu. Bai. Bermeo, mi pueblo, ataten zu. Bai. Mi pueblo 12 grados. Efectivamente. Bai. Segun zekatetan hauen ETV bat edo bien, euskara ze orderaz. Bai. Noizi peinien, claro, beti ezin jote esan. Orduen, Arere Andre izan ostena, zeintxu ye prohibidu? Ez dozti prohibidu, bai, amurrizoko bateri ni bermiotarra izati edo ez. Bardintzo. Da hor ikusten da, ez da? Arroza uzela, bermiotartasun horregaz, bermiotarra izatigaz, eta gure herriko embajadore txube bazara, ez da? Bueno, ez da hitz embajadori eban haien, bai, niretzako ni beti daruen neure herrize, eta nuen lekora, esangot, nongun nahien, eta listo, ez da besterik. Noiz hasi zinen telebizioen, ze urtetan? Oin, beste egunin bida laboral behituten hona itzen, da 10 urte. 10 urte. 10 urte. Eta lehengotan probaren bat, ero castingen bat, ero... Esan zen unibertsitateko praktikeke aprobetxan hausen, emon nauen hor dana, eta hortik azten datzue, deitzuten lelau bajatxuet, gero beste bat, gero oposaketa datoz, lanpoltsak zabalduten diez, hortik azten zara bidetxu eitzen, bai gero aurkezlie izateko, bata kasetari modun sartzeko, bai aurkezlie izateko kastine, pasa bizu, egual dire sartzeko ni kastine inauen, eta, inauen, eta hartu hostien. Eta kamara hurrien para zaran lehenengoko bidarrez, lehenengoko bider, akordaten zara? Bai, enai akordako ba. Bueno, esan bidot, holan kasetari izan barik, izan zela programa bi horretan, ojapide eta bigira programa horretan, bai, karrerien gero, lehenengoko bidar hori, akordaten nahi, perfectamentien. Bai, gehiago akordaten nahi ganera ondino lehenengoko direktu edo zuzenekoen hauenien teleberrireko edo gaur egunerako. Horrekin hauzen nervizue, goraka. Badakot gaitasune aprobet disimuleteko arpizen horren beste zigarteko, bai oso tenso nahitzen, bai disfruteten aldi berien. Orduen, bai, hori lehenengoko kamara aurreko ez, daztuten inoiz bez. Eta non esan da, nero, zer itzen? Hau izan zen Bilbon, gaize egiz izan nahi, akordaten, eko neutro bat izan zen, ez da izeren inguruen, bai, akordaten nahi, hankatardaka. Bai, ondo urten zaben. Erreportero moduen, bitu zer topadun guk, 2017ko zozer. Bermeo está de fiesta. Desde hoy hasta el domingo se celebra la feria de pescado más importante del Cantábrico, la 23 edición de la Arraña Zoca. ¡Lo vemos ahora! De Verango, soy de Verango. ¿Vienes hasta Bermeo a ver la Arraña Zoca? Bye. Y a comprar. Pero a comer en Bermeo, ¿no? Sí, a comer en Bermeo. Empezando por albacora, arroyave, serrato. Tenemos una conserva maravillosa. Las bermeanas son salerosas, ¿a que sí? Bizarko se planta con su sope, conta. Kofradire zarrera marmitxe jaten. Ondo, ederto? Ondo. Da gero kastelak omagonen karga, eta gero kapia sartu. Da gero abanera eta frontoien. Bermioko portuan. Arratsaldeon. Bueno, enséñanos qué es lo que tienes aquí. Pues nosotros estamos especializados un poco en bonito del norte y anchoas del Cantábrico, todo producto de aquí. A ver, enséñanos. Bueno, pues por aquí tenemos el bonito del Cantábrico en aceite de oliva. Y una pinta. Ya te digo. A estas horas tenemos hambre ya, ¿eh? Sí. Ahora este año hemos sacado el biológico, en aceite de oliva biológico, mira qué pinta tiene. Total. Y bueno, un poco al natural también, para los deportistas, bajo en sal para los hipertensos, un poquito de todo. Arrañez hartun de porture. Ia andrak,
Guazen dano kofradillera. Efectivamente nos encontramos frente a la cofradía vieja. Antiguamente los barcos atracaban justo aquí donde estamos y descargaban la pesca en el interior para subastarlo. Vamos a conocer cómo lo hacían. Antes tenían unos horarios, solían venir pues, no sé, a las 6 de la mañana, 7 de la mañana. De hecho, ya sabía el barco que había la venta, tenían que esperar, estaban dentro del barco esperando a que empiece a tocar la primera sirena. Cuando tocaba la primera sirena venía una nescatilla con un marinero, con la caja de pescado, subía arriba y ya venían uno detrás de otro, pues se ponían en fila. Sabes que me emociona increíble porque mi abuela también era una de esas nescatillas. Pues sí, ya recuerdo la tombuma también, sí. Marilén, neu querosidot. A ver, ¿cuánto he comprado? A 18 euros. 18 euros, ¿eso qué es? Mucho... Pobre. Muchísimo, ¿no? 18 cajitas has comprado, hijo. ¿18 a cuánto? A 18 euros, mira, mira. 18 por 18, ¿qué os parece? Muy caro, ¿no? ¿Capicúa? Muy caro. Sí, carísimo. Bueno, que pague TV, ¿no? TV que pague. ¡Hombre! Fíjense qué ambiente tenemos en Bermeo, pues hasta el domingo os recibimos con los brazos abiertos. Además ha dado buen tiempo, así que ongi etorri, Bermiora. Gustora, zeure herriko reportaje itzen ez da? Baina itzen akordatezan honegaz, eta ontzik etorri daz bapatien, ETV biko arratsaldeko programan egon itzen, ahora izenekuen Adela González egaz, eta reportaje hori grabaten, disfruten hauen, ze, klaro, ez dut ezagoten barro-barrotik ganera, eta gure naban erakutsi dana, kofradize bestien, zelan itzen, ongar izen grabaten hainbeste ordu ganera. Bai, disfruten hauen, boa! Ageri zen zure saltzan nozara, ez da? Bai, jo, zer recuerdo honak, eta ikusi zuen 18 eurota apurru eta karo lotu zan asuntue. Apururen bat pasazu inoiz? Apurue biharrien dinozu... Bai, reportaje bat itzen. Bueno, a ber, holan, gauza handirik ez, bai, a ber, kontu nokin bide reportarizek ikusten duzen kalien, zuzenekuk eta itzen, gogorra da, oso gogorra da, gauze asko baldintzatu itzen zaitzu, pues bapatien zauze prest eta 10 segundu hau zaparra da mando batazten da, edo da nada lakue. Eta okin solako, sostotxu batzu, pues, zuzenekuen edo presta duten egon, da, klaro, kamarin fokue biztuten zuen momentuen, euli dana datortzuz, da, igual, ez da itxe, aste nagusi baten esaterako Bilbon. Claro, han ambientin erdizen sartzen zara, eta ikusi dut danataikue, eta injoskue danataikue, eta bota injoskue bai danataikue, eta danataikue pasatzen. Claro, sartuten zara al ojo del huracán, ez da, zuzenien. Bai, olakuek asko kinjuz. Bai, bueno, lan, izar graberik eta ez, ez da ez pasaten. Bai, Erik askotan, dametik ez dut, kalien biarritzen dagoen kasetari zeri rekonozimendu ez daba perresa, ze, bueno, baldintze asko dauz. Karo, da gero gentibe prestatutie, zuzen galderigaz erantzuten. Claro, bai. Danera, askotan ez dut, Euskaldunek, bueno, igual Bermion ez horren beste, bai, kalinkestak ez dut, gentiri kalien pregunte, asko horren beste gustaten. Kanal Surreko izango ginen, bueno, bateri mikrofonu sartu da programa guztizitzen zuberak. Bai, hemen reservau ekara, kostaitzen dau. Orduen mesedez, ikusten bazuen kaletik kasetariren bat, pregunte bat ingurien erantzun. Gogoratzen nahi, Iñaki López eta ni, hemen, irrati zen, beti atrapatezan duen pertsona bardin bi, bueno, bate segidu izan dozku, mikrofonu gaz ikusten dozku, arresi txiki. Anedotan moduen. Urretuten zarinen jentine orduen, erreserba hauek. Bai, orokorren bai, gero salbuespenat dauz, eta herritxik herrire kamizitzen da. Bermioa gatozenien errezitzen du. Bai gizeda Bermioa resistentziz edaku, ze batzutan esan du, eske ni Bermiota resitzen dut. Ba, klaro, zela ningo zu ba. Klaro, dakizulez. Nik ez da izuen euskari Bermiotarra be bada. Eta ni altzu pregunte batueraz edo bizkaieraz edo Bermiotar, baizuk erantzun zeurera. Orduen anime zaitxezi beti. Kalin dagoena antzako gogorra da, gogorra izaten da. Bai. Askotan tokadatxu ez da, Bermioko edo Bermiotik zuzenezkuek itxi baitela berrireko, eta... Bai, da danataikue, Ba hortik, Arrainazokatik eta Zaize eta bar, edo etxe bat erredala, eta non bizu, eta igual ez duten zu ganera etxi erredatzonari, eta...
Ba, bueno, horre danak gestionein bidiez. Da zer da errezaue? Zeu herriko gauze kontatie, edo, ez da, ermutik zozer kontati, esate baterako, edo donostitzik. Ba, esango lekitzut, kanpoko errezaue dala, herrikue baina. Ze herrikuen ardure ekstra bat senti duten zu, eta bako zu gogue obi hau, itxasuna baina obi hau kontateko, edo obi hau itxeko, eta kanpora zuzenien neutro hau esara, ez da? Bai. Baina operan herri zen, egize da, bueno, segun ze gaidan be bai, pues arrainasoko horretan disfruten hauen pilue. Beste batzutan, bueno, ez da, etxe bat gana korraten etxe bat errezanien, mikrofonu sartu mizantzaten, ez dut ezagoten persona bateri, da igual berak gure ez, nire biharra hori da, eta hori ermun ez da espasaten. Askotan, komunikazioen, ez da, gauze politxepe kontaten diez, askotan. Bai, askotan, bai. Zein esan da, konta zuzen gauzetatik, geizen guztadatzune, edo lan politxena, edo errekordon batako zune. Akordaten nahi, bitu, neure lehengoko kontratua izan zen, praktikek amaitxute gero, eta izan zen 2015. Eta hor esan nagoen, Juego de Tronos grabako zala Gaztelu gatxe. Orduen hartu nagoen albiston moduen gero, gero neure reserbatakotaz, horregaz, momentuen izan zen, ostras, Juego de Tronos bat dator, Bermiora grabaten, urre gorrizkuk esango gara, mentik aurrera, eta nekanea neuke mondo notiziz, hau teleberri zen, eta bueno. Eta hor disfruten hauen pilo bat esate baterako. Eta Gaztelu batxere izen, eta jentik azper bat, ze ondo. Urte batzu pasadi sortik, ez dakitsi irakurketiain triunfalistie badan, bai, momentu horretan, niretzako izan zen, top. Hori kontati, esate baterako, Bai. Eta zozer garratza? Edo... Garratze asko. Batez be gai sozialak oso gorrati ez. Ni ondan hau bauri edifizio okupaz betetako edifizio baten, haren drami ezetu, bai etxaui edan dramien bezetu, zirkustantzia asko. Batez be gai sozial batzuk oso gorrati ez, kriminata usenien, horre danape kontaten diez, da kontain bidiez, bai, gogorra da, olako gai sozialak. Euskal Telebistan, zauzi bermiotar batzuk kamara aurrien ez da, Asier Sánchez, Amaia Artetxe, Ilaski Serrano, zeu... Leixuri Bilbao, bai, asko, nik askotan esaten dut, haitxek ez du ekarten sedien bermiora. Nik uste, karreteratan da desplazamentuk asko jako lekidien. Nik uste, hainbeste gara, eta da gente hondiok kanpun dago, personal zaien be, Julen Aramburu be badau, ez dakit, asko gara, bai. Eta, egune baten ekarrin behidu, sedie, bermiora, eta gauzek erraztu. Bezu nahi mintzote Googleen, bermiotarrak ben, eta ekartezan dagoena, elantxo bekue, bai, bermiotarra dala, egurrola. Bai? Bai, da gero, iari esan txatez, ez da. Bitu, ez. Pentsabez. Suertide okintzu, ez da? Zeuri gustatzen datxune sosegaz, zeuri bizize horan eruti. Da banai horren konstiente itxen nahi ardure horreta, kasetaritza ikasten hona itzenien, esan nagoen, kasetari moduen lan eitzi ez da perresa. Eta nire promozioko geizenak ez die dediketen kasetaritzara, edo komunikaziora. Beste gauze batzutan, bidie besteleko batzutan izabaldu behar izan da bie. Bai, egize da. Suerte handizokin jot. Biharrindako suerti be bada, bai egize esan, sartzie izaten da askotan, ez da, burue sartzie, eta hortan suerte handizokin hauen. Dude barik. Bai. Argi dago ez da, gustatzen datzule telebizioen lanitzie, bertan ikusten zara edo beste gauzeren baten? Non ikusten zu? Bai, esan zuten moduen ni kuriosuen nahi. Telebizio momentuz gustatzen daz, komunikazio gustatzen daz, da igual dize batez asko gustatzen daz.
Bai, ez dakit nuen ikuste duten eure burue mendik 10-20 urtera, ze magisteritza ikasten hau, da gustako leki idazte irakasle izan. Asko gustako leki idazte... Bai. Zatu gauza asko izango leki nahi, ezke ordue falta idazte segunien. Ni reenkarnein bi nahi, gauza asko izateko. Edo beste persona, beste duplike. Bai. Ez dakit, seguramente, ikusiko, bai, inertzizek, pues, behin bide bat zabalduten zunien, pues, igual inertzizek edut zaitxu hortik, ezta? Bai, komunikazio moduen edo kasetaritza mundun me gustako leki azte irrati bete egin, Radio Euskadi, Euskadi irrati baten, itxuk irratian ber notak iba, igual, bai, ingo leki dut, bai. Eta plantieten batzuien orain EITB-en, ezta? Zer guzu egin? Proiektu bat zeukerun aurrera. Programa da, proiektu bat, zozer. Bai, ni programa bat ingo leki dut, dala, ez da igualdize beran zentzu gordinien esan daigun, bai, holan konparazio bat eitzeko, Aquí la Tierra bat esaten telebizioen espainolak edakon programa bat, naturi gazer ikusi dakona, zientzizegaz, gastronomiz, apurbete danataikue, bai, egualdize ben naztaten dauena, zientzia asko gustaten da, zientzia kasetaritza asko gustaten da. Ez da perresa, eta olako bat eitxe gustako lekidazta. Bueno, badakigu ze registro edo ze genero ingolekizu, eta aukeri izan ezkero holan, zeukuzun personiri elkarrizketa bat aldotzazula egin, noreri? Ostra, Donald Trumperi. Ingo lekitza gustora ganera. Da zer galdetuko lekizazu horreri? Galdetu baino esango lekitza. Lela hartu izu egun bet libre, zeure bizitzen segunero bataten dauz titularrak. Hartu izu egun bet libre, mesez, jizu mundue tranquil behintzet hogeta laguartuz, porque madre mía, neikude. Bai, pregunteko lekitzatez, hainbeste gauze, bai, principalena beran izakeri hori nondi datorren. Gustako lekidozte, jakin, haber zer erantxongo lekidozten. Ze arrokeri hori nik ez da soportaten... Ez dako nondik atrapa. Ez dako nondik atrapa. Hainbeste pregunteko lekitzat, egun oso atongo lekidara edo aste bete, Bai, batez beran arrokeri hori gustako lekidaz, jakin nondi datorren, ze faieten dauen hor, ze faieten dago. Beran bizitzik, dinonik. Bai, asko gustako lekidaz, elkarrizketa dut Donald Trump, esate baterako. Eta lanien, kalien edo nondan, eskatu dutzu inoiz zeozer atentzinu emotekue, eskerronekue edo arrarue? Zelan adibidez, o paribet edo... Esan txuiela zozer gustadatzune, edo eskatu txuiela zozer rarue. Eskatu zozer rarue... Bueno, igual inoizkotan programa zeusen bitxarten begibete itxi eta holan enterako neutzako seinali da, bueno, lakuek. Bai, gero, personaje publiko zeran momentuen gauze raro batzuk azten di beti pasaten. Bai. Neak horreten nahi Miramonen itxegoten enbiar, urte pare batez Donostiara izumizena enbiarrin, ze programi itxen gendune bertan koiztuten zen. Bapatien, anonimoek jasoten hasi nahitzen emailien eta sare sozialetatik eta persona bat zan, anonimue, eta holako baten ezagozten bizar pakete bat helduko datzu biharrera, eta esaten zelako pakete bat izun orzara, inok ezagun erantzute zan, eta heldu zuen ez behin kojinbet eta tasa bat neure argazki batzukaz kapturi egin da apurbetik adatuten azten zara, ez edo bai, hau nor da, edo zer gu dau, edo inoiz ez ezakin ez ebegiz hau, holakorik. Eta... Hor para zan gauzie. Hor para... Gerora bez oserre heldu zan, bai, retxasein hauen paketie da hor gelditzu zan. Bai, gero, anekdota politxepe, bai, adibidez, oin egualdizen inoizkotan, Nafarrotik edo, lan, olibonduek erakusten dagoen bideo bat, ez da den, esos olivos, eta ez da izer, a ver si nos envía una botellita de aceite, da urrengoko unien botilli redakzio ganien, ez da, ostra, bai. Gauze raro pasaten, ja, normalien ez die pasaten, edo nago itxute bintzet, bai, olako noizipein ez da, bai, Bueno, detalle politxek, ez da. Eta momentu honena, aukeratu behar badozun?
Biharrien, Bai. eske benetan nik uste momentu honien hauntzen nagoela. Ontsa zauzela. Bai. Bai. Neure buru ikusten dute heldua, hor, claro, inosentiago esan nahi, da disfrutezera duten bestera batera. Orain disfruten dut bestera batera. Baina neure burue jantziz hau ikusten dut, osotu hau ikusten dut, eta orain nik uste benetan disfruteten. Eta... Heldu hau, ez da? Bai. Claro, eske horre ume bat esan zara, ez da? Gazte, karreria amaitxute, kasi segiduen. Deskubrimientuek itxeko, eta ez da? Bai, da nervioso, eta beti... Eta orain nau, tranquil, bestera batera disfruteten, eta elekedo kambizeko, inondik eta inora, beste batzutan igual ezago programaren baten, edo, ja kantzaten, ja bako beste zozer, edo... Bai, orain, elekedo kambizeko, inondik eta inora bez. Eta urte batzutatik onantz, komunikatzeko moduek be aldatu asko inziez, ez da? Zeran ikusten dozu, beste komunikazio kanalak, ez da? Sariek orokorrien adibidez. Teknologi barrizek agertuten dizen sasoien beti dauz, beti haulako retxaso bat, bebai, edo, ke peligro, ez da izer, ez da? Sari sozialek ez die berez ezer txarrik, da beran erabileri itzen dana. Eta egize da, erabilerie kasu askotan ez dala ona, desinformazioe askotan horre fomente itzen da, arrisko batzutakoz, benefizio batzupe bai. Eta horrek ikasin biduz identifiketen. Orduan, heldu diez geratzeko, orduen eurekaz konbibidu eta listo. Bai, aurti dator mundue, orduen, egize da bebai gauze asko regulein bidizela. Orain da la sabana eta bakotza salba aldosune, sare sozialak ardure bat eskatuten dau, eta adibidez, ni aldekuen nahi, norberan perfile identifiketa egotien, beran denei zegaz edo danadalakoaz edo huella digital edo danadalakue, bai ezinze sarietan... Verifikazio bategaz. Bai, ezket herri gaurrezkoe da, zezinze edo zer esan. Hain merkie da edo zer esatie. Bai, eta buluk esatie. Eta buluek, eta horrek beran eraginedako, eta peligrosue da orduen. Verifiketin bide, norberan identidadie, eta hortik aurrera, pues jazta. Guzun guztize. Eta korti dator manipulazio guztize, eta... eske hain errezada. Eske ez dutu lertu den zeitxik ez dauen einge. Hain errezada. Ze behin zure identifikazio hori dauen inberifiketa. Zuia bestera batera, edo behintzet buluek edo insultuek edo burli itzen dauenak, ja bestera batera jokatuten da. Hain errezada horregaz amaitzuti, Bai, ez da itzen, ez dutu lertuten zeitxik. Bai, Interesako no dizortik, ez da? Seguro. Zure lanetik aparte, beste zoza ditzen zu, ez da itxe bentuk eta holako gauzek? Orain egizan nahiko tranquil nau, pasen da, eguenatik domekatara nau biharrien normalien, orduen bida sozial apurtxu bete txikitsu dako. Zelan eruten da hori? Asteburuko gauziez, eta azkanien, asteburuetan itzen du bariko zapatuetan bizitzege izen bat, ez da? Bai, munduen kontra zuez, bai desomaz gogon, esatilez. Informazio segiduen bidau, telebizioek, ugeta lau orduten dauz emiti duten, da informazio segiduen bidau, teleberrizek egunero emitidu bidiez, eta gualdiz ebe bai. Informazio ebe bada. Gogorra da, bai, ze munduen kontra zuez, eta azte plan bat eitzeko lagunekaz, bai, oporratatik tiretu bizu edo kanbizeten handi bestetik, egiz esan, 18 urtegaz, gizau fasteizeko zauzten, bai, orain, ez horren beste, oitzu itzen zara, da azkenien, 3 egun librete dotaz, azte tartez, beti hauz den da zabalitauz, errekadun ekudotezen itxe dotaz, jazta. Eta zeure gauzek. Eta neure gauzek, bai, majesteitza maitzuten hau, inglesagaz be banabil, urte batzutan horre oksideta okin jode eta barrero be bakotko gue martxan ibintzeko Donald Trump elkarrizketatuteko. Olako hausek aprobetzaten. Eta ja, kanbizeten temak, zelan ikusten dozu Bermio? Bermio, zentzu askotantik tiretu alda galderi, bai,
ni Bermio ikusten... Zauke aukeratu horregaitzik. Ja, bai, oza, orain burua dago, martxan a 1000 por hora esaten dana. Ni Bermio, jo, apurren nostalgiko ipingo nahi be bai, bai, eske justo aurreko egun baten hasi nahitzen reflexionaten, euskerien asuntue herri zen esate baterako, zepen, nik inoiz ez dute inerderaz umetan. Eta ume pilo bat entzuten dize erderaz berbetan. Horrek arretxu itzen duz pilo bat esate baterako. Orduen, mesedez, herri euskaldune gara euskeraz daki, erabili daigun. Ze horren momentu honetan oso urduri pitzen doztu. Jo, zelan... Nik haitxe erdaldune dakot, nik haitxe gaze erderaz bai nire etxen euskeraz inge. Eta kalien lagunen artien, inoiz ez duen erderaz, betin ju euskeraz. Eta orain, kosteitzen da euskeraz den zutia, eta horrek arritxu itzen hau, da pena purbete moten da. Da ganenak ikusitxe, ez da? Geure nortasune dakule, geure euskeri dakule. Eske ze altxorra dakun, bermiotarra, edozein herrik ez dako, beran azpi euskalki bet. Da gu badako gu hori. Hori aprobetxain bidu, hori geurie da, geurie. Bai, geure geurie, orduen, gordein bide. Eta, babitu, hauri okurre du azte, euskerien erabileri, bai, beste gauza askotan, engoleki do berba, bai, bueno, hauri etorri daz momentu honetan. Horren gutan, gonbidatu guztizeri egiten dotxatien galderatzu batzukaz zungo gara, bale? Bakotxan ibilbidie, edo bizizeri buruz, zeukako eratu nondik zuen. Bale. Arroz hauzen sosegaz? Arro nagoen sosegaz, neure buruaz. Amaitu bako zeo zer, edo tuai bota zu inoiz? Bai, zuzen bide ikasten hasi nahitzen, eta horritzi nauen. Eguno baten igual akabakot. Sosegaz da mutu zora inoiz? Bai. Gauza askoaz. Eta burutik kendu izinitako zun zozer? Burutik kendu izinitakoten zozer da, momentu honetan, etxe bizitza bat lortzia. Oso gatza dagoela asuntu, Naizte biharrin egon oso komplikatu da, etxe bat erosializatie. Bai. Hori da, ezin da, burutik ezin kendu, edo hori drama batak gaztientzako, eta esain gaztiok. Itzako. Claro, esara hain gaztie. Claro, horreitxe. Gehizen sufridu dozunegaz, edo horrena? Bueno, hau ja pertsonala da, bai, ama galdu nagoenien esate baterako. Neure ama gotzonen hori izan zen, neure momenturik txarrena. Gustot, inoiz dutela merua horren inguruen publiko, bai, gustora nahuel eskotate dut, Bai, hori, claro, draman dizea. Orain aldatu ingu temie, gure herriko ohiture edo tradizioren bat, zeinegaz geratuten zara? Jaizen inguruen esate baterako, edo... Bardintzezetan, Eskoin etorri daz Madalenak adibidez, dala esetu dute zen jairik eta jai askoin jotaz, Apondo aprobetxata ganera, daleko askotan, ez dut esetu jai hobi haurik Madalena paina. Beste gonbidatu bate, goiz esan dauen, geure zairigaz, ez da? Prez gauzela beti izozetarako, da indosten itxiaulan apurtzu eta goi giritxe erantzunek, zetako desberdin izan zen, bai, Madalenatako be ondo. Geure itxure bata, errekue. Bai, eta zehaitz eta berezize be bai, geure izakeri gaitzi be bai. Hor badakulakon dano predisposizio bat egun hori berezize esateko. Eta alan da. Gentik itzen dauz aize. Eta genti gaitzik dalako ez aize. Eta gure izakerie alako da. Eta hori igarten da. Da oso erakargarrize da. Da ez dule bihar askorik, ez da? Ez da bihar askorik. Pertsoneai edo pertsona erreferente bat. Ez dako zetan esan famoso bat, Erreferente bat? Bai. Bitu esango zen neura Amun Angelita. Ez da famoso esan beharrik, orduen neura Amun Angelita. Gu beti bizi izan gara etxien Amun Magaz, eta bai, bastakitz danatan, ez da izela esan, Angelita Garmaston. Ederto, gehizenak, konbidatu gehizenak, etxeko nonor esaten dago, Bai. Inoizen izan holan mitomanu eta holan jente ezagunen, holan... Claro. Ez, niretzako nire eroiek, neure ondokutiz. Zetako zungo zara inora, etxin okintze, ez da? Ez da bihar. Amets bat? Amets bat, babitu,
atzo nahi honetaz berbetan, Kubara zutia. Kubara zutia. Bai, da esango zuzeitzik. Gure etzin beti konta izan da, gure bizamuman historiz ezelan junzan Bermiote Kubara biherrien, haine moduen, umiek zaboten, eta beti konta izan daue etzien bango esperientzizek eta bar. Eta aurrekuen kamaran haulan ordenaten nabiela eta agertu ziren Kubako dokumentazioe eta bertako Cienfuegosen egoten zen, Amuma Serafi, eta bertako katedraleko lako estampite bat, fetxi edatzitze, eta egunaten jumi nahi Kubara, beronegaz ikusteko, aunque sea. Da zungo nahi, bueno, bai, bueno, gaur egun egiz izan geopolitikamente ez dago asuntu juteko moduen, bai ez zungo lekin nahi bizar. Eta denpora librien zer gustatzen datzu itxi? Denpora librien, nioz ibiltzi asko gustatzen da, esate baterako. Bermion nauenien katillo txuri izaten nahi, bajatu itzen nahi, portotik ibili, jentigaz berba terraza baten lagun bategaz sozialize, eta apur bete etxetik kanpo. Etxetik kanpo. Zein ze zeure Bermioko tokize? Nire Bermioko tokize, esango likido talie eta tonpoie, inguru hori. Niretzako oso bereziz da. Ez da izaitxik hor konektaten do, tranquilu itzen nahi, bai, inguru hori. Eta berba bat, Bermiotarrez? Bermiotarrez berba bat? Ostras, bora atrapastazu. Bitu, adibidez, nire, lankidiek ez die Bermiotarrak. Bakotza beran etxeku da, Euskaldune, bai, bakotza beran etxekue. Eta, ni Bermiotarrez itxedot batzutan, eta kurioso itzen datzoie, olako berbak bezaten, egualdizien gauzele, murmoie, edo nietasize, ez da imagineten bezerdan, da olako berbak asko erakarri itzen zoie, eta orden inoz baino gehiago erabiltze dutaz. Nietasize, murmoie eta olakoek eta dana nazaten dutaz da. Justurize, askortoz eskuit itzen daui, Horreko dago esan, zeiztegia beratza dakun Bermiotarrez bebai, egualdiz edo zertaz berbaitzeko. Horretxek, erabili daigun euskerie, dakune, eske, increíble da, kriston niztegiz edaku edo zetaz berbaitzeko. Tartien egualdizetaz bebai. Da inguruko karritxute itxitzeko. Adibidez hau junero hau sopelakua da, bai. Sopelan bizkaieraz asko itzen da. Bai. Da bera bizkaieraz itzen da, da dertu bai, Da dertu, da askotan preguntatuz da, Bermion zela esaten zut, ez da izar. Eta, bueno, alkarren artien, atzo ongari zen lankide bat haitxe izan da, eta beran unmin argazkiz erakutsi dozku, eta potolotxu, eta nire urten doz barrotik geure urriko atun biribiltxue. Eta edan egeratu zen zer da urriko atun biribiltxue. Hori oso Bermioko esakerie da, potolotxu jaizoten dizen umiek, urriko atun biribiltxu zaten da, urrizen batzen, arrantzatuten da atune borobiltxua gozaten da, loditxu haue. Horti datorre esakerie, eta olako gauzek asko gustatzen datzoie. Torreitxik, ze aberastasune dakun zeintzu horretan. Bai, esakera bat, Bermiokue? Bitu berori, bai. Eta nire lobie jaizu zanin ben, eure tortola behinkatie. Geura mumak esatesan dagoelez bai, geure tortola behinkatie. Libururen bate zauze irakurtzen, ero liburu bete holan rekomendatzeko? Erderes nahu irakurten Los Pilares de la Tierra. Liburu lo dize da. Bai, gustora nahu irakurten. Bai. Orain hau galderi espasun gure ez erantzun, bale? Denpori atxerantz botateko aukeri okinizkero, zozer aldatuko legizu? Ez. Gauze honakaz eta txarrakaz heldu nahi nahuen lekora, eta gauze txarrakaz eta honakaz danakaz ikasten da. Hori bidien parte da. Garizena gara, ez da? Horritxik, bai. Bermio berbie esakeran, zer datortzu burure? Bermio neure txie, neure... Azikeran hasi gara horregaz, ez da, neure oinarriz, neure babeslekue. Igual askotan beharri nago, edo kanpuen nago, edo danalako eta buruegaz akabaten zuen. Bermiora llegaten nahi nien,
neure espazizora, neure zona de konfortera nator, neure Eta oinarrire. handik, soiuetik, kanon pasata, bajatuten zaran inkotxigaz, Hombre, zer? neure agun bakitzen moduen bilbora zute zan bakotzien, soiu veganien kolarreko giltzegi askun hartun de. Zaten, etzera, neure etxige. Bueno, hau galderie, igual sobran dauzetako inju berba horretaz, ez da? Proiektu barriren bat, jaso zer badako zun buruen, bai ikusko da, ez da? Ikusko da. Egualde izen hau eta bertan segituteko asmu edakot, eta seguramente gure profesinue alako da, gauza barrik etorten gure espasun be. Bai, aldakorra. Eta etorko diez. Orduan batu zenien, eta arpirika honenagaz, eta proiektu barrizek, ikusiko, a ber. Amaitzuteko, zeuri asko gustaten jatxune kanta bategaz ingo, ez da? Zein guzu imitxe, da Bai. ditu. Da igual ingo gauze bat, orain itxaron apurtxuet, ingo agur lelau esan gentiri da gero aurkeztu ingo dozu, zeuke kanti amaitzuteko programie, Bueno, adibidez. Bai. Daulan irratiko gauzetxu be itzen zu. Benetan, gustora egon garamen berba eta zeu apurtxu egizau zetuteko aukeri motigaitxik, eskerrik asko, Sabi? Eskerrik asko, seguri, bizotzez. Da benetan, etorti gaitxik gugaz, eta ikusten bagaran hortik. Eta orain, gentiri, urrun gora arte, zu hori entzulei eskerrik asko geurien, geuga zoti gaitxik, eta onak esan eta formalak esan urrun gora arte. Eta orain, sabigaz itzitzen zute eta beran kantigaz. Bueno, ia dan hori gustaten batzuien ondorengo kantie, badako beran arrazoie, neiko txenterue da, eta, hemen medizuetan gauzela aprobetxatan, ni telebistatin ator, inak irratitxik, hemen gauze apurbet medizutan berbetan, lehen esan du, bebai, telebizinu ez dala, 80. hamarkadan adibidez izan zalakue, orain sare sozialak, bestera batera, orduen, 80. hamarkadan kanta bat agertu zen, zala Video Killed the Radio Star, orduen ikari jaute zan alako, edo moduren baten pentsaten zalako, bideoen agerpenak edo telebizinuan agerpenak, irratiko izarrak edo irratize bera hilko zan dauela, eta ikusi du ez dala holan pasa, irratizek segiten dau, telebizinu segiten dau, eta orain galderie da, sariek agertu dizela eta telebizinu desagertu ingo da, nire ustez ez, ia zuok zer pentsaten zuien, hemen kantien, Video Killed the Radio Star. I heard you on the wireless back in 52, lying awake intently tuning in on you. If I was young, it didn't stop you.